Kaixo guztioi, ongi etorriak izan zaitezte Euskal Hip Hop herriko elkarrizketa berri batera. Oraingoan euskaraz egingo dugu eta Atomekin nago. Opa. Bermeotik dator eta lehenengoz nola hasi zinen galdetuko dizut. Zer rapan munduan nola hasi zinen? Ni rapa entzuten nolan hasi nahien 16-17 urtegaz, lehengusue gutxi zidan CD batzukaz eta apur gitxi-gitxike. Gero idazten, orain 6 urte, 2000 eta bederatzi horren guruen, 2010 horren guruen. Da hor, hasik eran Sak Bermeoko lagun bat, Matxin Playerseko batizeiagaz hasi nintzen rapiaten berak animeta tal, da gero gitxi-gitxike nore konture. Eta ze gehiago lan egin dituzu denbora honetan? Hasi eran dudanko lana izan zen, desde Los Tejados, en plan basiek eta denak internetik hartuta, lan gehienetan internetiko basiekaz, eta 10 kantako maketa bazala, rap kritiko, más o menos, betiko etxo denanik. Gero esan desde Los Tejados, horren ondoren Itzali Telebista, bateria jotzen dauen lagun bategaz, Drum and Cut esan proiektuaren izena, eta gero bateria eta gitarra, bajo eta gitarra sartu izan atzitik bigarren diska baten. Da gero nire maketak beste lau edo dakotez, izenak Volátil, La estupidez insiste siempre, eta Donostiko Gari Ender eta Goitia aka Gari o Garitas horregaz beste lan bi bat berak basi egitzen bastante prekariamente, bueno, eta beste bat berabe rapieten nogaz, eta horretiz. Da orain datorrena euskeraz izango dana, eta autoproduziut kuadrileko lagun batek izanez basiek, gorka, eta izena da titulue Esnea hil, gazta tiro, pum. Eta orain azaldu pizka bat, izenburu hori zagatik hartu duzu zegarrela lehenengoz. Esan zen, txinmaz, entre konbertsazio baten, neskalagunaz eta zelan emingo eta titulue eta arma tiro, pum, nanak, olako tonteriek hartu da esnea, rollo fermentazio edo esnea hil, gazta sortu da tiro, pum, da kanpora. Portadie ikusten dozuenean, hori ez esan gehiago ikusiko da, más o menos. Eta lanean esan duzun moduan, norekin egingo duzu edo kolaborazioaren bat, edo zerbait egongo da hortik? Oino ez dau dana finkatute, kolaborazio pare bat idea badau. Seguramente Bermeon Esti Herbalist, neska bat, rapioetan dagoena bai, Bermeoko jente animetxearen bai afurguez, da pendiente daz beste batzuk, a ber zer urtun da. Eta hurrengo lanez zerbait hitz egiteko edo zerbait, igual lehenengo kontzertu egiteko edo kasu ideiarik. Hamet martxuen uste dut Bermeo Kapillan dago elkarte bat antolatzen dagoena kontzertuak eta jentieri giltxek itxi eta antolatzen zintzona bai, beran nahi dagoena eta bertan uste dut martxoen guruen rap kontzertu batzuk mini festibete da, 3 rap kontzertuaz. Eta hor martxoraino idazten eta gauze barriz egitzen. Prestatzen. Bai. Eta horrerago edo zerbait ez daukazu oraindik. Oraindik ez dago ezer. Ez dago ezer. Ez dago... Bueno, bai, da gauze Drum and Cut bandiegaz, bigarren lana aurrera atarateko ideiegaz. Suave. Baino berdea, 3 tema edo bakarretauz, así que...
Nire galdera estrella, zer uste duzu Euskal Herriko hip-hopaz edo nola ikusten duzu orain mugitzen dela edo ez, edo nik orain... kalean, zelan dago. Nik Bermion herri txiki baten bizina zehazte buruetan, Gasteizen egoten gero, Gasteizen mugimendu asko ezgila ikusten da bai hiriburu da, bai. Bermion adibidez, dago kuadrille bakotxean igual 3 pertsona, beste 3 entzuten dagoenak social rap, da gero elkartzen diez kontzertu bat badagoen, justo, ez dago mugimendu asko. Da gero hiriburuetan bai ikusten da gero eta gehiago. Orain ni hasi nintzenien, adibidez rape asko egoten zen, baina euskeraz gitxiago, orain baino. Orain euskerazko rapa gehiago entzuten da. Eta zer uste duzu euskarazko rapa edo? Zer ikusten duzu hortik orain? Orain entzuten da pizkar gehiago. Bai, batez ere adibidez nire ustez, paroi bat egon zen euskal rapan, selekta kolektiboa eta olako taldietatik gero ez da temporazkoen ez da egon ezer, da gero adibidez Norte Apache eta olakoek hasi ziren euskeraz egiten, da gero jente gizak etorri da. Da, ondo, hobeto. Ondo, mila esker, ato minio. Eta hori, hurrengoan ikusiko gera, elkarrizketa berri batean, eta mila esker guztioi hor egoteagatik. Agur.